Hola, ¿cómo va? Yo me llamo Rocío Basterra, de Argentina. Bahía Blancan bizi naiz, interneten bidez ikasi nuen euskera. Etorri naiz Euskal Herrira festarik festa ibiltzera. Ur kirolak izugarri gustatzen zaizkit, batez ere arrantza. Estoy recopada por haber venido y me voy de caravana. Yes, we high! Hello, my name is Mateo Franzoya. I come from Elko, Nevada in the United States. Oraintxe iristen nintzen Euskal Herrira, haizetik haizetara ibiltzera. Ta hemen Euskal Herrian oso pozik nago egotea, kirola asko gustatzen zaizkit. Nire gogokona futbol amerikanoa da. Yes, we high! Cześć, nazywam się Sonia Kolaczek. Poloniakoa naiz, Olsztyn hirikoa. Aurten Polonian unibertsitatea bukatu berri dut. Izadizalea, musika entzule kompulsiboa eta literatura irakurle amorratua. Ondo, zezenketak gorroto ditut eta ez dut aragirik jaten. Joe! Yes, we high! Yes, we high! Sonia, Rocío eta Mateo atzerritik ekarri genituenean Euskal Festetan ibiliko zirela esan genien. Eta gaur, Euskal Jai berezi batera goaz. Baina ez da Euskal Herrian ospatuko. Frantziako turrera bidean goaz eta flipatu egingo dute. Komunera joateko geratu gara eta hemen Euskaldun pilo daudela ikusi dugu. Venga, mugi! Venga, Sonia, esnatu, 2 orduko kuluiska egin eta gero oraindik aldo dago. Bai, haupa Gernika! Jakin nahi dut zergatik daukazuen kamiseta hau. Euskalteli animatzera datozte eta Euskaltelek kamiseta naranja daukanez, hori animatzera heldu dira. Zein da intentzioa? Gure intentzioa da, gero biharko eta txiko etapak ikustea. Zenbat urte daramatzazue turrera etorri? 86 edo, kautelez irabazian Beraz, 26 urte urtero onera etorri zabetzatu? Bai. Bizi orduko eskaini digute, kalimotxoa, sampa, garagardoa, sagardoa, baina... Benetan, euskaldunak dira hauek, Oraintxe esnatu naiz, Frantzian gaude, Gernikako kuadrilla bat, kalimotxo bat eskuan. Baina ondo, bait? Esango nuke, 1986ko mikro bat dela, zein animatzekotan etorri zarete gaur, Euskalteleko bai bakarrik? Bai, por supuesto. Euskaldun guztiei, Aimar Zubeldiari. Ezberdintasun bat ikusten dut hemen, denak naranjaz daude, baina zu txuriz. Bai, goizien emon dozkunek alkandorak eta nizotek aztirik aldatzeko. Zergatik ez dago emakumerik hemen. Eura zibikara azte betien, urten danin etxean euriri ba, engaineta aburtsua eta oin engaineta usenien ari positoretzien. Kontuz, aberra agertzen diren zuen emakumeak hemen. Zarrak, trapuak dira zarra gizon. Ni badaki nora goazen, baina hauek atzerritarra dira, Estatu Batuarra, Argentinarra eta Poloniarra, eta beraz hau sekretua da beraientzat. Horrelako ambientea egoten aldazuen herrietan, ziklismoa dela eta? Bai, Tour de Polonia egiten denean, hirietan bai badako jendea beti taloka eta animatzen. Gaur goazen tokira da, uste dut mundu mailan dagoen gogorrena, dagoena, maldarik handienara. Ematen dit gogoa gelditzeko, kanpin dendak eta guztiak hartzen dute. Begira hoi! Ikusi dute taberna furgonetan jarrita? Ez dut ulertzen zergatik errepide, ia errepidean jartzen dituzte kanpin dendak. Handa gauzela ipolit bat kanpin denda jartzeko eta ez errepidea. Ikusten dut hemen ezkerretara zer dagoen? Zer? Dena karabanaz beteta. Iritsi gara, venga, atera. Ikusten alduzue ze paraje zoragarrira ekarri zaituztean. Ikusi duzue, harakan zenbat karabana duen piloa. Zenbat bandera. Hemendik pasatzen. Hementxetik pasako da eta gu denak hemen egongo gara animatu. Euskaldunoi txirrindularitza asko gustatu zaigu eta Euskal txirrindularia non, Euskal txirrindulari zaleak han egoten gara. Beraz orain hemen pixkat informatzeko non gauden eta zer egiten hemen goazen Martxeli galdetzera. Noiz hasi zinaten montaje guzti hau montatzen?
Aurtengo 12 urte da, ematen digula holako gune bat antolatzen, baina horiek aspalditik 30 bat urte edo badaramat urtero etorriz honea turra jarritzea lagunakin eta azkeneko 12 urtetan esen modura aldarrikapena egitea. Nik esango nuke toki oberenean dugula tokia. Errepidetik oso hurbil. Hori da privilegioa, errepidetik oso hurbil gaudela, Sonia. Txosna oso hurbil daukagu, karretera hurbil daukagu, zelaia badaukagu. Goazen kanpinen bila eta lagunduko diazue. Zertarako ari zarete jatzen telebista, turra jarraitzeko ala bestela? Biharren guztia turra jarraitzeko. Ze planekin etorri zarete honea Frantziara? Txirrindula eskaldunak animatzera. Denpora hona dago, juega pizkatxo gautatzera. Ni atzerritarra naiz, argentinarra eta hau poloniarra. Eta ez dugu ezagutzen hemengo otxura. Suposatzen dut gero giro ongo dela, festa eta giroa. Gu txirrindularitzako zaleak gara eta orduan etorri gara ona animatzera. Zaletasuna daukazu edo bakarrik etortzen zarete giroagatik. Txirrindularitza gustoko dugu, baina ere hemen giro ona dago eta moto pasatzeko aukera oso ona. Denetik dago hemen, a ber, handia bat, ez da posible. Hona izako handia, baina asko ekatzen. Afaltzen ikusten zaituzte, ez? Batzuk edo zeinak lauen arte egin dugu. Txandola animatzen da. Euskaldunak indutela ez, aupa eta batzuk esan animo eta... Turragatik hartu dituzu porrak? Eskusa bat izan da. Guau! Egona! Ikitzen badut, agian pisa edo kaka, muero. Está como una chata, como un papagayo. Ez dut ulertzen zergatik euskaldun guztiek daukate holako furgonetak. Zer egin behar dugu gauez ondo pasatzeko? Lo! Ondo pasatzeko lo, mesedez, a ber. Nahi urte polonira zera guzti. Uste dut, soberan gaudela gu irurok. Zertarako etorri zarete? Ondo pasatzea, hemen zekiro eta zu ez delako neskak. Zein da ekarri duzuen gauzarik garrantzitsuena? Zardoa. Zardoa! Horrek esan nahi du, zagardoa. Aber zeitxura hona duen honek. Eta orain asko zogea. Hombre, gana edango du. Bexua. Hau zer da, txuleta bat edo zuela ez zapato bat. Mercedes, nork egin du hori? Bueno ba, orain tripa betetzera. Gaudela, Gaudenari. Hau salda. Bai. Martxel, zelan joan daguna? Toki honek bazeukan ospe ona. Pero eski menik arruia gehiago zuek etorri zarete eta... Pizka jaten hasi erkoa, ez men? Ja, astea bai aldago ez guainik ez? Bai. Ja, tripa batetzen hasikoa. Hau, niretzat oso arraroa da, mendizetan ibiltzen eta orain afaria ona edukitzen, maiak ezerrita eta... Enbidia pixka bat badaukazu eta... Nik izango nuke, primeran gaudet. Sonieron dago? Uste dut gelditu dela kuadriza batekin, mutil batekin. Bai, mutil batekin Sonia? Zeuden zu. Komunean? Ondo. Ez ikuzu, Zure esperantzan. Ondo gia, hemengo gia. Ematen dugu urdaia. Nik argitzera nahi zen jo. Gero gobera sartu horretik emango dizu muxua dola pasailean. Ondo egiteko. Zer iritzi daukazte beste jaietatik jai honetara, berezia da, baina jaia da baita ere. Nik ezin dut zinetzi Euskal Herritik kanpo naula. Baina oraintxe euskal giroakin oso ondo. Erosotasuna sentitzen da Euskal jendeen artean. Ekarri duen, honei, gehien gustatzen zaiona, betxu. Ze esperientzi izan dago mendian horrela egitea. Increíble. Ematen du gaudela toki zerratu batean. Niri ematen dit sensazioa Euskal Herrian egongo bagina zera, zerren denak euskalduna dira. Eta nolatan etorri zarete Frantziko turra ikustera? Lehenengo aldia da, ala? Ez, gaztetxuten etortzen ginen eta hain gazteran esan dugu barriro
bueltatxue aprobetxetan Pirineoatako ibialditxu betin gure gendule. Ebatik etortzen naiz. Zorionak euskara zitxarren. Dana berria da niretzat. Ezkeni gu estatu batuan ez du txirrindularitza. Hori. Ez da ikustea, parranda egitera, ala? Oporretan? Horretan egiten dira. Zu makina bat pedala da emanaza, eta hemen ze sentitzen duzu orain? Nere porti izan da, gustatu zaitena, naiz eta, sufrimenta ondiak izan, baita ere pozgarria izatea, batez ere jazen duzunean eta barren. Zer egiten du bosolari batek Frantzian ordu hauetan? Oaintxe bertan edan. Sonia, geizko edan dugu, ala? Lagunok, ederto afaldu dugu eta orain kanpinera joan barko dugu, ez? Argi gutxi dago, beraz, ea satorren bat zanpatu gabe joan barko dugu. Guazen! Moldatzen ga, bai. Xabik erakutsiko digu musean ibiltzen. Hemen sartzeko badakizu zer egin behar duzuen, ez? Bai. Oinetakoak kendu. Venga, finura, sartu barrura. Vamos, finura. Txapuzeroakan. Sonia! Ez que nio sandia nahi den ez da bitzen, musean arituko gara, bai? Zu badakatze paper txuria? Baina txintxoneko ekarrik jo. Hau amerikanoa dela dudik ez dau? Hori zure aldea. Sonia! Ungo da gurura. Ze baldarra gure Sonia! Zena guztita! Jo, zeu zaila hemen, Bueno, hasiko gara jolazten. Lehenengo bakoitzari lau karta banatuko Start wearing purple. Bazen garaia, gau osoan lo egin gabe nago. Soniaren zurrunka direla eta hemen txenago kanpoan lo egiten, lo egin nahia, baina neska, galtxatu, ordua da. Mateo! Kaixo, Sonia, egunon. Egunon. Zermoduz? Asondo. Ba, ni ez zain ondo, zurrunka bastante egin duzu. Horrelakoa da bizitza, horrela da hori. Bale. Oloren ez da horrela egiten kafeala? Oi, donutxa! Si, venga. Azkar resisteko bait. Kafea ez dugu, beraz donutxarekin hasiko nire. Esan beharra daukat azkar mugitu behar dugula, zeren saitek 12 urte daramatza ibilaldi berdina egiten eta 10 kilometrotako ibilaldi bat egingo dute karreraren aurretikan, beraz, hori ikusten jamar gala eta mugitu nik kafe hori behar dut eta... Zu jaten ari zara, baina guretzako kafea ez dago, Mateo? Wow, Mateo, ze ondo egiten duzu! Camping den kentzen txapelduna. Igualez. Komplikatu zaio estatu batuetarri. Oso ondo, Mateo, gaurko daukago, oso ondo primeran ari zara. Ez dakit, lan. Venga, probatuko dut nik. Ai, que malo. Eta guk uste genuen Xabik ez zuela ezertarako balio eta begira, kanpin denak biltzeko ona. Pero, tío, nik urrea balio dut. Bai, Mateo. Nik kafe bat hartuko dut ere, bai. Kontun pasatzen. Oso, gariña zauden, Sonia. Eizo? Apa, barria. Prestatzen ari zarete ibilbiderako. Horretarako. Eta ez da zaila horrela gora eta gora. Bai, baina, bueno. Bueno, zerbait... Alegin egin guz. Zergatik aldapa berik ez dago. Bueno, bai, badago, baina gero igo ninblezu barri. Berri dugu behar da. Hau da bizitzaren putada bat. Hori da. Prest ikusten zaioiak asko eta guzti. Buelta egin duzu ya da? Berazuk ibilaldean ez duzu parte hartzen, esaiteko ibilaldean? Ena goran dozketa, bezala... Animatzen altzarete bizikleta hartu eta ibilaldi bat egitera? Junditu launak. Launak junditu, eta zu? Gu bazkari, ingo. Zuetena prestatu alegia, beraiek indarra hartzeko? Bai, bueno, indarra hartu du, beharko bobentza bueltatzeko. Bai, Zaila bueltatzen, gutzako jana gehiago. Bueno, apa, ongi segi, egun hona pasa, agur. Egun eguna? Ondo, da neska non utzi dituzu, Eizea, neskak. Oiak... Bala musu bat. Norvegiako. Euskal neska guztiak hemen dauz gonbidatuak, Yo soy polaca, Tak dobrze się nauczyłeś po polsku, co ty rozmawiasz? Sonia, zertaz ari zarete hitz egiten? Zakit boloñeraz, etorri. Nasrobian Wielski Kat. Zer akatzi dira zu? Frantzesa, baina Polonia
Alemanian egon zen Erasmus egiten. Catalán y porque Euskadi... Que no, pueblos hermanos, ¿no? Claro, muy bien. La misma lucha, la misma opresión. Muy bien. La Cataluña. Kaixo! Eguerdion! Zer zabiltza hemen? Bi egun pasatzera. Oporretara etorri zara? Bai. Bakarrik? Ez, baina nire mutia junda bizuetan ibiltzera eta bain. Eta zu orain eguzkia hartzen bakarrik. Lasai. Bueno, bakarrik ezakigu agian norbait dago. Saiatu da eskapatzen, baina harrapatu egin dugu. Lehen galdetu dute hemen lurrean zergatik jartzen duten marrazkiak edo insigne batzuk zertako jartzen dira. Nik pentsatzen dut, bakotxa beran herriko jentie jakitzeko, gure herriko jentie hor dago edo... Zagutzen da, porque nik ez dut ezagutzen. Eta hori da, zein da hori? Adrian. Bai. Adrian. Entzun da, okeu. Eta faltatzen du Torrean. Ez. Ez. Egon duzen Giroan, Giroan, bai. Bizkaitarrak? Ez, atzerritarrak. Argentinarra, estatu batuetarra eta poloniarra. Zenbat ordu egon behar duzu bizikleta? Gar gutxi, ez da iban, bi ordu. Bi ordu gutxi da? Ezin nahi zegoen 10 minutu. Bi ordu alda pagoda, ez da? Anari ere ematen dute? Gar gutxi. Emango egitatu? Ez. Hori behar du, ez gaur? Yes, we high! Yes, we high! Uno, pintura lortu dugu eta zeiru itzen hemen Yes We High haundi bai hartzen badugu. Venga, venga, frena. Yes We High! Zertan ari zarete gaztek? Zahardu daten. Txirrindularia pasa bitartean. Eta hau zertarako da? Era harrapatze duen telebista karrera ikusteko eta gehorti pasatzean, Euskara ikusteko. Ikusi dut, Aimarri animatzen diozuela, Aimarri lagun ematen dut. No, beraz hor, oiu baten aniko zaretela animatzen dut. Tope, honena, haupa Aimar. Begira, toldoak daude. Toldoak? Bai, toldoak dira. Tipi bat. Tipi, toldo. Toña gongo balito. Ba, nik pospozik. Bai. Zuek bariko zondo. Ni igual hobeto atzo baino. Bizirik dago. Hey. Hello. Hello. You're good. Good morning. You come from Iruña. Qué bien, te la pasás. Jardines, tour. Basura etorri zara menula, o...? Ez turrea, gero. Bizikletan ibiltzea, ez oinez? Baita ere, baina hori gabeak utziko jo, bero gehi egiteik. Ondo, primeran. Goraka guazen hemen eta ez dituztet ikusten oso animatzeko. Nik baita animatu alduz txirrindulari bat. Hombre, begira! Hemen dituzte dugu atzoko bozeraria. Genio. Iban, zema kilometro ditu gaurko etapak? Behatzi kilometro zuena, baina gero ondoren egin behar duten etapak? Txirrindulariak profesionalak egin behar dutena. Berrunda. Berrunda gehiago kilometro egingo dituzte. Horren bueltan bai. Zer moduz goaz? Ondo. Venga. Segita, ez geritu, Venga, animo. Tripa bete behar dugu, gero ondo edateko, da animatzeko ondo, Haue bai ondo dago, ez berga betorri gara. Eta zer jango duzu? Oia, daukago barbako egiteko, guztia, txuletiak, txistorra, morsilla... Hau beti horrela izaten da, kuadria guztia horre eserita eta zulanean, ala nola? Bai, beti. Zer urte eramatzazu hona etortzen, o...? Ja, bost edo, zei. Hola, gure bosta. Beratzuek agian ligatzeko intentzioarekin etorri zarete? Zaila da hemen, Hemen baitizue Poloniar eta Argentina euskalduna, beraz... Hauek arduratzen da gure propaganda. Euskaldun pila meta biltzen izan didazte eta orduan, nire bota dut nire petardoa. Lo egiteko binaka edo gero mozkortu eta gero deno batera kanpintzen da. Nola dituzue, ondo? Baitugu bost denda kanpaino eta gara sasi. Hori da, bada ezpadan eskan ematu bizten eta hori da, listoak izatea ondo. Nola ematen dira animoak? Opa, Aimar! Oiukatuta, Killo, Ai! Esti berrizik me cago en... Sartu behar dugu uretara eta zuek gura hartzera, zatoze. Ez dakizue euskera. Gure gabe etortzen badira, banoa. Bai,
Bueno, dale, maneure. Kriston beroa dauka. Nahiko pixo dauka, baina... You have a strong back. Bazkarra indartsua dauka. Arrugaste! Alde inoza, kojonatute. Estatu Batuetan beak ez daukata adarrak, orduan adarrak. Estatu Batuetan adarrak izatea da behiez, adarrik gabe, gure kauboia hementxe dauku. Negalako kauboia. Dale que prende, metele! Kuadrilla honi asko kostatu zaio sua bizten, baina azkenean primera moldatu dira. Begira, bikaina dago. Bai? Under the strobe light, we can let go of it all. After midnight, partying until tomorrow. Izo zer nahi dut? Ostras, polilla, ze giroa. Ikusten dute, kotxe guztiak nola ben dekoratuta. Eta propaganda da. Begira, kotxe gehiago batoz. Kontuz ibili behar da, botatzen dituzte gauzak eta... Jabero. Umeek bezera gira joztatzen emeko jatxarreto horiekin. Bueno, ematu. Vale. Acá. Me encanta la casa. Ez zait batere gustatzen nada de todo esto, baina gero aldatu egingo dut. Zuk ez daukazula. Xabi. Gehiago, zuk hartut eta ni gorde egingo dut. Propaganda hutsa da. Eta gainenetik da gauzak... Horrela, plastikozkoa... Baina gauzak doain... Ez dira batere erabilgarriak... Me gusta! Sigara de la... Dale! Begira Mateo zeitxukun hartzen duen gorroa, bixera. Estatu Batuetarra bezala. Aize, gauza bat. Behia nahi dut eta aldatuko diet karamelo truke. Ahí está. Ay, me encanta. Este lajo. Nik ez Holako gauzak daukagu Estatu Batuetan, baina bakarriko xokiak eta zati batzuk, eta baina gauzak, txapelak ez, eta hori dana, eta Argentinan zer? Dena ordaindu egiten da. Bai, holako txapelak botatzen dute, ez dute botatzen, holako hori. Txapela asko dituzu, ezta? Bai, ikusi, hiru. Aupa! Atzotik handago jende guztia momentu honen zain. Zoragarri izango da eta txirindularia badatoaz, beraz gu animatzera joan behar dugu. Sonia, Rocío, Mateo! Kotxetik ikusi behar duzu karrera. Jo bateako na. Agertuko da pare bat mutil, eta gero ja etorriko da Euskalduna, Izagirre. Eta gero esaten da Euskaldunak txiziak direla, gazteiztarrek ez dutela Euskaraz hitz egiten, gezurra! Hemen hongo gara, tokia egiten ari dira. Hemen dator lehendabizikoa! Hemen dator lehendabizikoa! Ileak tente jarri zaizkit, benetan esaten ditut, tente jarri zaizkit ileak. Aupa! Ze poza zeukan, ematen zuen negar egingo zuela. Hemen dator gure Euskalduna! Hemen dator! Apa Gorka! Aupa Gorka! Aupa! Aupa Gorka! Gorka Euskal Herria zureke! Aupa! Aupa Euskaltel, animo zorterik den Euskalteli! Ikusi duzua edua beste horren! Hirugarrena edo laugarrena! Aupa! Zer urtu zaitue Euskalduna ondo zijoan? Estoy emocionada. Oso ondo. Nik ez dut. Arnazu pixka kentzen du, Nago emozionaturik como si fuese mi hermano. Baina egia esan, hainbat emozio, hain denbora motzean. Aupa Euskaltel!
lehena. Venga, Euskal Herria zuekin! Oh, zelako onna! Nolzuk ziren? Clauden eta Lebheime. Onak dira? Onak dira? Bai. Nago gorra inbeste oiukagatik. Ale, gudea! Zapatiak ikatxe egiten dira. Entzun, Hemen dazke daukaz bihotza horrela pielde hasina. Wow. Pasa behar da, bason jagen dela norbeiarra, eta daude norbeiak batzu horbeian, da jongo gara beraiekin. Edvald Boazen Hagen. Elbow wasn't. Ostras, benetan polita izan da, atzetik gani joaz, Ze iruditu zaizue zuen lehen da biziko turra? Niretzat oso ez uste polita, oso emozionantea. Nire bizitzeko festarik politena izurratu da jakinda Argentinarra zegoela eta ni jakinda. Nitzaia kirole politana ikusita daukana. Ikusgarria. Egia esan hasieran nahiko eszeptikoa izan nintzen, baina gaueko giroa oso polita eta gero turrean ere benetan emozionantea izan zen, eta gainera Norvegiar zoroak eta gasteiztarrak oso jatorrak eta oso irekideak, beraz 8 sartzen niretzat. Lehenengo gaua oso polita zen niretzat, jende jatorrak, baina ez dut lorik hartu. Baina gaur egunan oso ondo pasatu nuen. Txirindulariak animatzen garenean oso animatzen egon gara gu. Eta orduan ni turreri pedatxi xarpak. Harrituta gelditu naiz, txirrindularitza hasi zait gustatzen eta bizka desiluzionatu naiz, jakinda bazeola Argentinako bat eta nik ez nekien, beraz pena hartu dut, baina ez dut neurrituko horrekin, beraz 10 sorta. Zerbait txarra esatekotan, Soniarez urronka handiak ez duela bateren lorik egin. Bikaina izan da bai esaiteko konzentrazio hori eta dena primerako izan da, eta turra oso berezia izan da niretzat, eta berak nire partez behatxixak. Bueno lagunok, enuen sekula espero turra nolako giroa izango genuenik, baina gu primeran pasatuko, eta seguru nago urrengo urtean ere hemen izango garela, ezta? Bai! Urren arte! Yes, we tour!